mintzaira.fr webgunean. Proiektu, gertakari edo zerbitzu bati buruz komunikatu nahi duzu euskaraz? Hedabideak publizitate agentziak zure beharrei egokitzen zaizkien hainbat eskaintza proposatzen dizkizu.
Eta pundu berri bat, beraz, ezin dute ere eman, beraz, urdinek pilota hoi. Beraz, 10 izanen da. Ale, berriz hurbiltzen ari da, 10 eta 15. 5 pundu berdintzeko, beste 5 pundu txandaren bukatzeko. Falta saketik egin du. Soberala bukatzen uste dut. Ez du, 5 maha behar da pastu eta uste dut ez duela pasatu. 6garrena, 5garrena eratatzen du. Eta ez du pasa. Ez du pasa, hori da. Bueno, ez diote utzi behar Xubanek eta Teok ez diote utzi behar hurbiltzen, zere, bestela urduritasuna sartuko zizkie gero bukaera, azkenean atzetik datorren ekipoa beti lasaio jokatzen du, ez duzulako ezer galtzekorik eta besteak aurretik guaztenak eta ikusten duzula hurbiltzen zaizkizula, urduri jartzen. Eta emekiari hurbiltzen lehen txandaren bukaerarat, 17 baitira urdinak, Xuban eta Teo. Saketik egin du orain. Aldi bat oino, Susan aldiuntan paretarik gabe, Ilanek alduen bezala, sartu da Xuban airetik, benen ezin du pilota hori ere eman. Eta beraz, berde izanen da pundu berri hau. 11 eta 17. Gauzak zailak egiten saiatzen da. Eta gibela bino, pilotatzaka okanen du Ilanek biltzeko, ere maiten du alere, bai, heltzen da. Esarentzat pilota edera, biztan dena. Salto bestela. Nahiko egin du altxatzen. Ilanek ezkerreko paretaikin. Hori da, aire sartu. Saiatuko berriz gurutzatzen, hor ikusten duzu. Saiatzen dira ezkerraldea jokatzen, atzelariaren kontra. Pilotatzaka okanen du Teok, baina ere maiten du. Libre gona pelota hona du. Ez du gehiagi aprotxatu. Ilanek paretekin, bai, untsa gibeletik eskuineko paretaikin, eta gero ezkerriko pareta horretan lehertu da. Eta jendeak txaluka alabainan, pundu egin baitu hor Ilanek. Oso ondo botadu bai trailera. 12 izanen da beraz, 12 eta 17. Ez dute eman nahi badakite oino ez dira hain ukun berdeak eta esperantza dute txanda honetan. Baina aldi honetan ez ez du bildua alizan Osanek aintzin horretan pilota hoi. Gibelera teluda ikusten duzuen bezala. Bai, orain Teok errestoan zuzenean frailera jodu eta Osean harrapatu du lekuz kanpoz. 18 pundua beraz Urdinentzat, 18. Eta 12 beraz Bigarren pausa bat hartuko dute pilotariek, erran behar da frango beru dela hemen Rusi, zinez hortzitzu eta urte dut hortzia ere eruri dela edo euria bederen eruri dela eta frango sapa da. Eta bestan da pilotariak ere sofretzen dutela denbora ume unta. Hale, berrez ebezen gira. Zetasuna dago ere. Eskuineko paretaikin jo du Teok, baina Mariuski zuzenean sartu dako pilota hoi. Horrek egan nahi du falta dela. Eta beraz, berde izanen da. Hale, 5 puntutan dira hori atxikitzen dute deskarta hoi. Hoi behar lukete gain ditu. Eta berriz nahi dute txanda hau ere man. Hala, ikusten duzu beraz. Kamera ikintza joan dena. Suziren joan dela. Aukera hona du orain Osanek. Paretekin bizikifite, baina biltzen du alere untsa Teok. Ezkerra zaliuntan untsa defentsan, urdinak baina momentuan atxikitzen dute. Baina pilota lehertu dako Xubani eta ezin du erremana izan. Ez du lehen da bizikoan bukatu, baina berriro izkimotz bat bota du eta Xubanek ez du eramaterik izan. 14 pundua beraz, eta beti 18 urdinentzat. Hanolako txanda undaga ikusiko dugun hemen urgunean. Ezkerraz berriz. Osan. Luzatu behar du hori da. Gibelerat. Aire.
ez zindu bildu izan... Konfiantza gutxi daka, txapelketaren zehar ikusi dut jolasten eta jun behar du gehiago pelotaren bila ezkerrarekin. Usten du beti bote egiten edo eta saiatu behar da ikasten pelotaren bila juten atzetik aurrea indartsu emango diola. Hori, gaur eguan egin duna, naiz eta akatsa izan, ikasten juteko horrela saiatu behar da. Hala, eta gauzak tinkatzen ari, 3 puntutan dira bakarrik perdeak, 15 eta 18, beraz badakite puntu bakotxak importanta direla, eta hartzen dute denbora, beraz, entzin prestatzeko, eskatu behar dio. Eta dira, eskuineko paretaikin Teoka, gurutzatu du. Eta kiberetik ez da ginen, beraz, urdina izanen da, egan nahi du, azken puntua dutela hemen lehen txanda hontan urdinek. Ez da sobera konten bere buruaz hilan. Ez da ondo kokatu, berak zuzen pentsatzen zuen aterako zela pelota eta atzekaldean ere jo du atzeko horma eta... Zegoen artetik, untsa segitu dako Teoki bidean. Pelota eder bat osanentzat eta ez dena diren aldiuntan nahintzin rat. Horrekan nahi du, beti hor direla perdeak. 3 puntutan beti, bakarrik puntu bat askidako teordiner txanda horren maiteko. 16 eta 19. Osan botean, ezkerraz, ezkerretik eskuinrat. Zait iruditzen oso ondo sakatzen ari danik, naiz eta orain tanto egin. Eta tanto berri bat, 17, 2 puntu bakarrik, 2 puntuen deskarta. Lehen esan duguna, orain atzetik aurra datoz, konfiantza hartzen dute, besteak urduri jartzen dira, ikusiko dugu abertze gertatzen den. Eta erdaraz egiten da, beldurra, irabazteko beldurra, sartzen dakote. Hale ikusiko osanek ondorako botea egiten daukuna. Minutan eskuiniko paretaikin, pilotatzaga ukanen du, baina untxara maitean ari Teoka. Aire esatu behar du. Osarentzat pilota edera, ezkerreko alderat, eta bizira oino. Importanta da puntu bereziki. Gora. Giberat, eta epaileak iduriz, bere eskua altxatu du, jakeran nahi du. Azkenean burratzen dutela lehen txanda hau urdinek. Epaia lehen aipatu duzu, epaia Frantziako hautatzailea, Frantziako xareko hautatzailea. Eta bere izena? Orain etzen tateratzen. Txinen dauko estante. Hala, beraz, pausaino bat pilotarientzat biztan dena, lehen txanda bukatu eta ikusten duzuen bezala. Beraz, lehen txanda, Suban Lopetegi eta Teo Usagalarentzat izanen da, hogoi eta 17 zibaitute. Horretaraziko dugu zukraiten ziruena Josi, rizan direla bat bestiaren kontra deia multsuko partidetan, eta hor, Osan eta Iranek joan zutela bitxandetan, aldiuntan ez da horakorik gertatuko. Bai, lehenabiziko partida izan zuten, egia da, besteak ez dakit, Xuban adibidez, denbora pixka bat, dadamakila bate jokatu gabe, orduan, pentsatzen dut besteek ere bai oporra direlako eta hori, eta orduan, pixka ritmo hartu arte, behar izaten da denbora bat, ez? Aipatzen ginuen ustean mementotxo bat baitugu, xapelketa, prezaski orain xapelketa entzin gira, bakarrik sasoian astapena da. Nola izanen da, ondoko hilabetentzat xapelketa noiz hasiko da, Euskal Herrikoa, Frantziakoa, noiz... Euskal Herrikoa da lehendabiziko txapelketa, hori iraia normalean iraia bukaeran izaten da, eta abendu arte jokatzen dugu. Hemendik eta hilabete baten buruan hasiko da, taldeka biztan dena. Hori da, eta gero Liga de las Naciones edo dago Parisen aurten, eta hori prestatzen gaude, seniorrak. Eta ara joanen dira, beraz, noiz izanen da hori? Iraiaren 22-tik, iraiaren 29-ra. Hala, Sermanki, eta gero biztan da Frantziako xapelketa ere ondotik izanen dela, pentsu dut? Bai, izaten da, hori aldatzen juten da, otxaila, martxoa... Helu duztean? Bai, otxaila. Gero tartean ere ongo da, pentsatzen dut, ez dakit aurten antolatuko duten, Azparneko Mastersa. Hori usaian otxailean egiten da, otxaileko bakantzetan usula egiten da? Bai, eukitzen dituzue bi aste oporrak edo, ez? Umeek edo... Bai, hori da, bai. Hor baliatzen dute jartzeko. Otxailu undajean jokatzen da usu bana beste, bai. Eta gero Baionako torneo antolatzen dutela, bai, apirila aldean. Ez dakit gutegian
berdin mantenduko duten edo aldatuko duten fetxak. Ez. Hala, hori berantxago izanen da, behinan ikusten duzuen bezala pilotariak berriz hartu dira, pausa tipi bat harturik, eta bigarren txandarat beraz lotuko gira. Horretaraziz, beraz, lehen txanda joan dutela urdinek, Xuban Lopetegi eta Teo Usurraldek. Azparrean zituzten Oxan Altzuet Perugorria eta Ilan Jurregi Berri. Orain ondo gurutzatu duteok, eta orduan Xubanek naiz eta pelota oso errexaz geratu aukera izan du, eta baliatu dute. Eta berriz, entzinan joiten dira, lehen pundua inez bigarren txanda hontan, beraz, urdinak. Osanek ezin du bildu alizan ikusten duzuen bezala abiadura emekian. Abiatzen da botatzera eta Xuban. Falta saketik. Laburrik izan hori da? Baga ez du pasatu. Eta lehen berdinketa beraz batetan. Usten nire lehen txanda astapenean berdinketa batzu izan dira. Hiru untxan apuntatu badut, azkena bostetan izan da. Benen gero urdinak aintzinean joan ziren. Hortartetxo bat egin dute eta hortaz baliatu dira irabazteko. Osan botetzaga, pelota edera okaen uzten du pupantzera eta ezkerrera eta kasu, eta sartu da zuzenean, untxa irakurtua zuen Osanek pilota eta utzi du sartzerat zuzenean sarean. Beraz, bigarren pundua izanen da, beraz, berdentzat barkatu. Biga eta bat. Osan, botatzen da orain. Handeetan mugurik gabe. Botatzara lehertzen da, benen honeatzen du alere. Aire sartu hor du. Desentxan mementoan urdinaka eta berdean kataka. Ondo gurutzatu du. Azkenean ikusten duzu jokoa, ez? Atzelariari ari dira lantzen, bien arteko tartea, falta pitatu du. Doble edo. Ez dut ikusi egan nik ere zertatu zen. Lenoteo gerreboteatu duen garaian. Ados, bai. Hori gane du, hirugarren pundua beraz zen dela berdentzat. Berdek ez dute auturik, nahi badute hirugarren txanda batekin, atxurutuke beharko dute hau irabazi bigarren hau. Eta bai, untsa badaki, Oxan Altzuetek. Gurutzatu hor. Petegi beluntarik. Lehenago. Asu, bai, untsa sartu behartzen hor, Xuban untsa asko egin du. Pilotatzarra zuen teok hor, itzulian pilotai, eta lurrean du gure pilotaria ezin du ereman alizan. Eta laugarren pundua beraz, hirugarren lekuko xapelketa untan, finala txiki untan. Jauregi Berri ere orain ondo ari da gurutzatzen pelota. Eta momentu honetan, tanto hauetan, dominatu dio pixka bat teori eta Oxanek baliatzeko. Hoian botatzen alde honetan eskuindiko paretaikin, itzuliza, eta edera oino Oxanentzat, Gibelerata. Uste dut nahizula jokatu muguekin Teo, baina maleruski ez da mugun lareno heldu pilota hoi. Eta bosgarren pundua, kasu deskarta tipi bat egiten dute, ziro tipi bat egiten dute perdek. Lehen da biziko setaren kontrakoa pasatzen ari da horrein. Nahi dute azkar hasi. Eta aintzinean egin jokoa bigarren txanda honetan. Pilota edera, ez dira untsa, ez dakit, dira untsa elgar entzun behar ba, edo behar pilota ere lehertu da hor, Xuban eta Teok. Hori kasi behar dute, bien arteko lehen osan deguna ez, harremana nola ohitura falta daude, elkarrekin ez dutelako jolasten, hori hitz egin behar dira gauzak. Biadura emekean ikusten dugu pilota pixka lehertu dira bien artean eta batez bestia ez da joan pilota horren txeka. Jaiten duzuna, ez dute sobera usaiarik bat bestiarekin hartzeko, ez dira usaiako lagunarekin ari, eta bizten da horako horietan ikusten dela. Eta perdeak berri zaintzinean, mundu berri bat beraz 6 baita, 6 eta bat. Magnesio ematen dute, eskuetan ematen ari direna izardiarentzako eta... Ez zer da hori, Rosi, Susen? Magnesioa. Magnesioa, ados. Hori izardiarentzat... Xarea zirristatzeko eta
Untsa txikitzeko sarea ondotik. Lehenen pausaleti piuntarik berriz hasiko dira, eta beraz berriz perdeak behintzinen erraiten ginoen bezala Usanekin botean. Eskuineko paletaiki, pelota lehertzen, menan untxara maitean, Usanek defentsan, aliuntan subantzen defentsan, menan zangoetara jindako eta ezin du eraman izan pilota hoi. Tartea egiten ari zaie eta zailtasunak nahi. Zazpieta bat, aldeuntan txusean paletari gabe. Gibelkatu behar da Ilan, untxasko egiten du, untxa egiten da pilotaren txeka joan da Osan, baina Maleuski ez du erman ahal izan. Eta bigarren pondua beraz perdentzat, urdintzat bakatu. Ondo jetxi du goran kontan Xibanek, ustu du ezkerrarekin, eskubialde hortara. Berdeak, zuri urdinak bakatu ez dute nahiko utzi eskapatzerat berdeak. Pentsatuko dira, pentsu dut lehen bailean berriz ziloi berriz honeatzea, berdintzea. Saketik egin du tanto, baino zerbait gertatu da, horratzean lehen osan deguna ez, hiru daude kristala dago paleta eta dago egurra, eta Xuban barkamen askatzen zuen, eta seguraski iskinen bat joko zuen. Zukaretzen ziren, bai, kristalarekin edo berinarekin, bada zura ere, bada zimenta ere, beraz, abizten da pilota ez eta fite joiten den, ez duela beti gauza beran amorra maiten, ez duela pumpea, ez du beti berdin egiten hiru horietan. Eta nekeziak pilotarien zat, beraz. Orain Teok ondo gurutzatu du, hori da egin behar duen jokoa, frontis ezkerreko pareta, eta bestearen aurkariaren ezkerra bilatu berriro beste aukera bat izateko. Eskapatu nako pilota. Ale, zuzen altan lungira berriz. Orain gora bota du, Ilianek, errebotean. Eta urdinak hor dutugu, zazpi eta bat galtzen bali mazuten, lau puntu segiten egin dituzte, beraz ekan nahi du, bostetan direla, bost eta zazpi. Berdinketa raten buruz joiten giren. Beste saken ondorioz. Beste bote bat, edo beste puntu bat hasteko. Eta nekeziak beraz urdin berdentzat barkatu. Orain urbildu dira. Seita zazpi. Hari urbiltzen berdinketari. Ez abiatuko da potatzerat beraz Xuban. Segeran aldikotz. Eskuineko paretaikin, itzuli gaur ez pilota hoi, untxara maitean. Aire sartu behar du, hori da. Untxa sairat botatu duena, eta hor dugu jendeak xalokaez pusten duzuen izala. Zazpi eta bat joan dira, eta hoi berriz zazpi berdin. Ondo junda pelotaren bila eta bi pareta. Ezin duela emana pilota hoi. Ilanek, egan nahi du, urdinek entzinan segitzen dutela. Zazpi tantoko segida. Hori da, Josi. Zazpi tantoko segidan, bat eta zazpi ziren, eta joan dira entzinat sortzi eta zazpi horan buru. Xuban berriz botean, Xuxen aldiuntan. Pilota hori da, txara maiten du. Hori da, egin behar duena, luzatu behar du. Egiten den bezala behar da, zapatu nun min egiten duen. Hori da. Eskenean, nahiz eta gazteak izan, bakoitzak badaki, ez? Nun dakan besteak akatsa edo, gabezi handiagoa, ez? Eta hori bilatu behar da, ez? Eta hor, zuzena joan da pilota bai, sarean, egan nahi du beste berdinketa bat zaila sortzietan. Sorte txarra izan du orain Teok, barrura sartu dan bezala, jodezake iskin bat eta bestaldera, eta sorteare behar izaten da. Ondo jetxi du. Pilota edera beraz Osanentzat, zer egiten du pareta ikutuz, aldeingo dio, hori da.
Antauntza antzatua zen, Teo, baina ezin du emanen. Ez, efektuarekin dator pelota eta kasu horietan, jodigu frontisa ezkerreko pareta hori hartu behar du ezkerreko eskuarekin, bai. Ez dio eman denbora beha prestatzeko eta orduan pelota ekartzen duen efektuarekin aldein egiten du. Alde teknikoa, Josik ekartzen daukuna finalati piuntan. Orain Oxanek ondo luzatu du, eskubi aldera, eta hori saiatu behar dira kentzen pelota Oxaneri, urdinak partidu aurrea atera nahi baldin badute, ez? Aukera asko emate baldin badizkiote, baliatuko ditu, ez? Eta perdeak berri zain zinean ditugu, bigarren txanda erdiuntan, 10 baititugu, 10 eta 8. Beraz, Oxan berriz betean. Betea, barrura, poto judu. Kantxa erdiko pelota bat zuen, pentsatzen dut gurutzatu nahi zuela eta barrura jontzen. Botian berriz zuban. Kasua entzin hortan, untsa segitu du alde honetan. Paretekin, ateratuko dako bainan, ateratu dako, ere mandu pilota bainan Maleuski gaineko majaren gainean jodu pilota horrek, eta beraz ez da berdintzerek izanen hamarretan. Aintzinear txegitzen dute perdeak, 11 eta 9 beraz, 2 puntu tipien deskarta. Honetan, Oxanek eskuineko paretaikin, kasu ez da sartzen, untsa segitu du Gibilean. Buelta mandu, baiak. Zeren hilian ematea zijoanean, orduan Teo pasada ingurutik eta enbazu egin dio. Berriz jokatuko dute pundua. Hori. Berriz jokatuko da, beraz, Oxan botatzerat, behiten txusen, pilota untsa eraman. Pilota edera Oxan entzatzea eginen du paretekin, eskuineko paretaikin. Nekezia binen, nahikoa egin du Teo kaltsatzen hori. Aire sartu da hori da. Zundian pilota untsa Subanek ere ezkerreko alderat, eta nekeziak ilanentzat ezin du bilula izan. Eta berriz urbiltzen ari urdinak, berriz horretugu pundu batetan bakarrik, 10 eta 11. Txanda horren buru frango tinkoa eta jokoa ere frango gustagarria guretzat. Suban eskuineko soko hortarat, baina untxaren baiten du. Odo altxadutu, Ilianek. Ida, noino entzinka aldiuntan urgun gibelerat. Eta Suban lotu da. Kasu Suban entzatzen da, untxa ateratu du pilota saritik. Baina Suban paretekin, baina horra segitu du untxa. Untxa asko segitu du Osanek pinu Subanek zuen aukera polita tantoa dominatzen hasteko eta ez du baliatu eta utzi dio Oxani eta Oxane bukatu du, ez? Lehen osan dako, ez? Aukera gutxi behar ditu tanto egiteko. Eta berri zain zinean berdeak beraz Oxanekin. Jango gora judu, binen eduniz ona zen pilota Ara esibitzen goen zinean Oxan txartzen airetik. Oino ezkerra zaldiuntan ezkerreko paretaikin untsasko, eta bi pilotari urdinak urbilu dira, baina Maleuski Teok ezin du ereman pilota Suban jinbadimada ere bere laguntzerat gibelerat, berantegi zen. Hor ere baliatu ditu paretak efektu pixkate hartzeko pelotak eta gauza oso interesgarriak egiten ditu, ez, duen adinarentzako, ez? Ia da txapelketa honetan ikusitudan partidotan, Ilian hori malurte ditu, gero dago Jon Jubera, biak Azparneko klubekoak. Ikusten zaio, nire iritziz behintzat, teknikoki ondo jolasten duen jendea dela, ez? Elkarteak ezagunak munduko sarean, Azparnekoa eta noizbait bat da. Urgunean ere, uso entzuten dira pilotariak, sareko pilotariak urgunean, ametza pilota ere. Gero Ardoieko kluba da. Baina alde hortakoa.
Angelukoak. Nik uste dut, ardoien ere eskola, ez, badirela umeak orain, ez. Agian lehen senior mailan zeuden, baina orain ere, ez, eskola txiki bat edo badute, ez. Pilotare itzulian izanen du Ilanek, Ilanentzat oino airetik aldiuntan. Harrapatu du, nahiko egin du altxatzen. Oino pilota bizi da, aldiuntan trinkatuko duenez Oxanek ez da oino, Oxan berriz Gurutzatu behar du. Benok dira, ze puntu egiten duten hor. Uste dut partiduko punturiko berena. Eta jendek ere preziatu dute puntu hau, preziatu dugun bezala. Partiduko punturiko berena. Komentatzaileak ere oartu da, denek preziatu dugu pilota puntu hau. Abiadura emikian ikusiko duguna. Pausaino bat hartuko dute, artean beraz abiadura emikian ikusten bukaera zen hoi. Goiko aldean txapa jo du eskubiko aldean. Eta 11 eta 13 dira, 2 puntu tipi, ez da noteusekinik txanda hontan. Ikusten da partidua nahiko berdin duta dijoala, ez? Lehenbiziko setean, eta bigarrengoan, abantaia motzekin, ez? Bakarrik 3 puntu deskartekin bukatu da lehen txanda, eta bigarren txanda hontan berdintze batzu ikusti dugu, eta bakarrik 2 puntutan dira beraz. Zuzena dingitan txigidan, abiadura eman duen oino Oxanek pilota honi, eta urdinek ezin dute ereman ahal izan, beraz perde izanen da, malaugarren aldikotz, malau eta 11. Izkimoz bat bota du Oxanek. Betzen da botatzen bat oino Oxan. Itzulian, Oxan berriz lotzen eskuinitik eskuinerat. Untsa segitu du Oteoka. Alde honetan Ilan Gibeletik defentsan zen, baina ez da konten bere buruaz, eskapatu dako ezkreko alderat. Olako gauzetan nabaritzen da, ez? Ilian pixkat gaztexegoa dela, ez? Indarran ez berdintasun hortan, saiatzen da pelota altxatzen, eta gaina atzean jokatzen du, orduan gero eta urrutiago dago frontisetik, eta baina ikusten da manera dituela jolasteko, ez? Indarra etortzen dan, itorriko zaio gero, beranduxiago, eta... Bakarrik repikatuko dut, bakarrik 14 urte dituela, eta oino ikusten ahalko dugu, bai hemen urruinan gazten txapelketa hontan, baita ere txapelketa nagusietan ondoko urtetan, segitzen badu, hola, baditu kalitateak pilotari gazte horrek. Domaia da. Pausatua zuen Subanek eskuineko aldean, baina Maneruski txaparen azpiko aldean joan da. Eta berri zaintzina hartzen dute. Baliatu behar dute, aukera ondo baliatu behar dituzte Subanek eta zeren ja zulotxoa egiten aizaia 3 tanto, 5 faltan. Domaia da. Biladura emekian ikusten ginoen utxasko emana zuela, baina Maneruski azpian gertatu da. Pompe bat sobera egindako pilota hunek. Horrek egan nahi du, urbitzen ari da hogoietarik urdina, berdeak bakatu. Eta hori iruditu zaio, bote bat bakarrik emango zuela teiaturen gainean, eta bi eman ditu orduan ja deskolokatzen zaitu dena. Leontana eskuineko paretaikin. Oxan defentsan, oino ezkerraz Teo. Oxan, bizida oino. Oxan entzat aldi bat begiro, aldi honetan Gibera jo gitu. Luzatu behar dute. Eskatu dio, bai. Ondo gurutzatu du. Untsa egin du eta merezi du. Zenta hirugarren puntua bakarrik. Iruitzen zaite Oxan ari direla pixkat atzera xego etortzen, pixkat laguntzeko, ez, Iliani ez. Eta bera jokuan gehiago sartzeko eta dominatzen pasatzera, dominatzeko berari. Kasu, untsa defentsan, Suban. Hori da, tantazoa, bai.
Xubanek altxa du, defentsan bezala zegoelako, eta Oxanek bukatu ez. 17. puntua beraz. Berdentzat. Bian girenez hirugarren txanda bati buruz. Hala maten du. Momentuan hasteko ba. Laburago izanen dago, labalitz 10 puntutan, ipatu ginuen bezala. Jatzen da botatzerat ezkeraz. Aldein dio. Orain gurutzatu pixkat. Importanta da puntu hau, badakitek urdinek ez badute hau egiten, gero 18-tan. Justu iritsi da. Bizita, Xuban untsa. Ilan gibelerat, ezkeraz aluen bezala teok. Ezkerazia Ilan entzat bainan pilotai ezin du bildu izan. Ez du bildu. Eta 14 puntua beraz urdinentzat. 14 eta 17. Eiek ez dute gogurik hasteko jokatzeko hirugarren txanda bat, urdinek. Nabarmen da, ikusten duzu Izerri eta Lehortzen, nabarmen datzuk esan aipatu dezun bezala, beroa dago gaur hemen, zetasuna, eta horrek soketan ere badu bere garrantzia. Sokak ere, bai? Soketan ere ikusten da diferentzia hola humidelarik, ezadelarik. Bero asko egiten duenean, sokak lasatu egiten dira, eta humedadea eta dagoenean, gogortu ez. Pilotari bakotxa aldu da bakarrik sare batekin, ala batzuek hartzen ditu? Normalean, hobekiena izango litzake biedo hiru edukitzea prestatzera. Lehengo egunean, finalean dagoen jokalariari teori ez, barkatu, unaieri puskatu zitzaion eta ez zuen besterik prest, ez? Gero partida batean ezin da kanbiatu, salbua uste moduzu, beste ezin da kanbiatu partida denbora eskatu eta nahi duzun garaian aldatu ez. Hemen 8. puntua egiten dute beraz berdeek. Kasua, zantzen sobra goiti joiten zuela, sobra azpitik hartu zuela pilota hoi Xubanek eta eskapatu dako gehiniko alderat. Horrek egan nahi du, azken puntua dutela beraz... Teok agindu dio sartzeko, baina bera azpitik joan da eta azpitik indar pixkat emandakoan. Pari bat egiten duena hoja, pari bat. 16 eta 19. Osanek. Zuen parada bukatzeko txanda ho, inan eskapatu dako bote hoi. Eta berrez abiatzen dago Xuban botatzerat. Labukada, baina hona da. Ben lurdintzen, labukada zen, labukada zen, bai. Baina orduan buru, puntua egin du, horrek egan nahi du, bakarrik 2 puntuetan direla gure urdinak, Xuban eta Teo. 17 eta 19. Jokoak frango edekiak dira hoi, no? Ezen dako ez, hirugarren txanda bat ikusi. Ikusiz, zoin horrikatua diren lehen biak. Neixilukete lau gazte horiek. Pilota edera Teok. Kendu behar dio. Eskurik hartu nahi. Kasu hau Ilanek urrun. Ilanen zatoino. Gerreko paretaikin, itzulian, eta untsara maiten Teok. Horbinen pausatzen, mena, Xubanek untsa segitu. Eta bai urdinako ino. Kasu, gauzak tinkatzen ari dira, hemen 8 eta hemeretzi. Leno bezala gertatzen ari da. Bero txanda hontan, abiadura emiken ikusten duzuen bezala, eta urdin da beraz punduei, sugidan nenugira zinta importanta da bestan dena, pundu hau, kasu Xuban, espaltzen, bai untsa, bizida, eta edera hor kasu Isanek, urrun, bai untsa aire. Aire sartu behar du Xubane. Untsa sartu da. Ontsa.
ondo sartu da, baina ez du nahikoa gurutzatu eta Oxanek sartzeko aukera izan du, ez? Hemezortzi eta hogoi, hala, bigarren txanda egina, horrek nahi du, hirugarren txanda bat ukanen dugula erraiten ginuen bezala. Eta frango horrekatua, bigarren txanda untan ikusitu pundu luze esago batzu. Eta emaitza ere frangotinkoa izan da lehen txandan bezala, ostean hiru pundu deskartan zen, hiru punduen deskarta, guai bakarrik 2 pundu. Beraz, pausaino bat hartuko dute pilotariek eta estapaten buruan berriz hasiko dira. Anartean erraiteko hori hirugarren lekua dugula. Gero ukanen dugula filana nagusia, hortarik partida honen ondotik. Hor hariko dira lau hiru elkarte barkatu. Hemengo lekukoa dira izanen da Unai Teletxea, Ukuñara, bazazpi urte dituena. Gero haiko da Ametsa pilotatik Oier Iturbe Molina, eta parrean ukoan dituzte beste ametsako pilotari bat Matxalaen Mendizabal, bera ere ikusi duguna azken urte hauetan hemen berian Urruñan, eta ekun hariko dela Jon Lafargue Ardoitarrak elkartetik. Hala, beraz hori izanen da, anartean ikusten dituzuen, beraz azken txanda honetan izan diren pundu berezi batzu abiadura emekian. Eta berez, berriz ginen gira, fite, hirugarren txanda honen diskotatzerat. Hirugarren, eta azken txanda nolaz ez. Hala, ikusi dituzu beraz pundu eder horiek eta orain berriz zuzeneraten lugira ipatu bezala. Azken txanda honentzat 10 pundurat jokatako dutena. Eta lehen botea izanen da beraz Xubanentzat. Ondo hastea garrantzitsua izango. Bai, zenta 10 punduri biziki fite joiten da eta bestan da Josiak hazen duzu. Hastapenetik untsa hastea. Bai, eta urduritasunak eta... Eta iduriz zure semeak untsa entzun zaitu, zenta lehen punduan berean egin du botetik lehen pundua. Bat eta 0 beraz urdinentzat. Hale, Xuban abiatuko da berriz botatzerat. Zuzen aldi honetan, itzulian biltzen ahalko du Ilanek. Ilan ez aire sartu. Beranta zuen partida pilota untan eskapatu dako, eta gero pumpatuz geroz zuk erraiten duzuna... Airearen bila fundar du, ikusten duzenean orain gurutzatzen direnean atzeaka egiten du, da gero botela izterrean zailagoa da. Bat berdin beraz, lehen berdinketa, hirugarren eta azken txanda untan. Hori ondo gurutzatu du. Kontuz orain. Xubanek ezkeraz urrun gibelerat. Txarman, Xubanek oinu ezkeraz aliuntan eskuineko paretaikin. Orain ondo egin du, biparetak. Biparetak eskuineko paretaikin eta jondar kukatzerat pumpasarerat, pilota hoi. Eta bigarren pundua beraz, biga eta bat urdinentzat. Saiatu behar da, aukera dagoenean, tanto aurren bukatzeko ez. Aldutan eskuineko paretaikin. Txarman Ilanek. Bai, hor da beti usan. Kaskarra ditu, Oxanek. Ezkerretik ezkerrerat. Untxa moztez Xubanek. Aire sartu behar du, aire hori da. Luzatu behar du. Ez zaitu entzun, Ez zaitu bateria entzun aliuntan. Eta nahi zuen labur jokatu egin hortan, baina txaparen azpiko aldea joan da, magarren azpiko aldeat. Eta beraz,
berde izanen da. Bigarren berdinketan entzat, bi berdin. Hirugarren txandan ikusten duzuen bezala. Nahiko egin du altxatzen. Txapelota ere mandu. Usanek. Ia pelota ikusi duzu ez, zer berdintasunez, ia Teok altxa duenean pelota ia sarrera sartu da, ez da sartu, hartapatu du Oxanek atzean utzi eta tanto bat zure izatetik kontrakoa pasada ez. Suerteak behar izaten da. Hiru eta biga berdeak entzinean. Aire sartu behar du. Utzi punpatzerat eta gero edera maiten dako. Aire sartu behar zuen hor. Kat beranta zuen sartzeko, punpetikak nuben, ere puntua egin du. Partio guztia ala da maki ez, nahiko berdintuta partio osoa gaur. Eta bigarren berdinketa, dugarren txanda hontan, hiruetan izanen da. Suban, abiatuko da botatzerat, punparaziz pilota bai, eskuineko paretaikin, pilota tzara, iberentzan, miren untxabildu. Zebiedura eman duen Oxanek pilota horri. Usu elgar denatzen dute guti askain zinoktan. Berriz Oxan... Ondo Teo orain. Oxanek iduridu, gakoa Oxanen gainan da. Bera sartzen delarik jokoan, zinez jokoa egiten du. Beste velozidade bat ematen dio. Zukraiten zinuena, nahi badute urdinek zerbait egin, behar dute... Atxolutuki hotxan bere Oxanen gainetik pasatu. Aldan gutxiena ikutu dezala pelota. Subane, kuntxasko eskunetik eskuinat, behin bintzen du. Ondo Ilian orain. Ondo Teo ere bai, Teok ere ondo gurutzatu du. Lehena ere mandu Ilanek, baina bigarrenan entzat ezin du ere mandu. Oraingo jokaldi hontan nabaritzen da, leheno egin ez duena, orain junda airearen bila ez. Oso ondo gurutzatu du. Eta Ilanek biztan da, nekeziak pilota honen ere maiteko mugurat. Hartzen du bere denbora Sumanek botatzeko. Deia kasek txanda honen erdian gira, lau berdin dira. Piskat beranta bazuen, Frango apalaktu du pilota bai. Ezkitik junda, hasi da gaizki piskat saketik, erdia bota du. Ilianek hanketara jokatu du, eta hanketan, hori zailtasuna dira, ez? Alde indio pelotak, ez? Berdeak berri zein zinean, pundu txipi bat ez balimada bakarrik ere, 5 eta 4. Bora, ez? Kasu, epairak zer gandu bai. Bera, Ilian bera gelditu da, kiroltasunez. Eta beste berdinketa bat, 5 kunduz, 4 berdinketa egin duzte. Zinez, partida tinkutsua, lehen bitxandetan bezala. Eta ezin egan, norek joren duen hirugarren lekua momentuan. Ondo bi paretak orain, Ilianek. Berdeak berriz hor, eta Suban ikusten duzue antenan, eta ezin du pilotai ere man. Punpasare, erat joan dako Subani. Ondo Ilian orain errebotean. Eta berdeak berriz aintzinean puntu batez balimada ere. Oxan altzuet perugorriarekin botean. Teok untsa ere man. Aire sartu behar du. Untsa, ez dako sartzen. Ez da sartzen, suertearen nola esaten genuen suertearena, eta bida orain. Ez, urrinek ez dute sortea alde untan, puntu untan segurrik. Eta zilo txipino bat egiten berdek, 7 eta 5. Erazten dut, beraz, 10 puntuetan dira azken txanda hau. Efektirio egiten dela. Teok ere maiten. Oxanek arrozen bote hoi. Ondo da hori. Defentsan Ilan, eta bai, defentsan banan ezin ere man. Eta ordinak beti hor, puntu tipi batetan dira bakarrik, 6 eta 7. 6 eta 7.
Iranek ezin du eraman pilota bai. Biatura, tipian ikusten duzuen bezala. Eta Xuban Lopetegi beraz ametsa pilotakoa botean ikusten duzuen. Aukera. Pilota edera, eskuin jo egiten du, bera untsa segitu du Oxanek. Zer domaia. Liuntan ikusia zuen, zilo bat bazela ezkerraldenat. Beraz, pumpasairat botatu du, baina agere. Sobera gurbanta izan da, sobera fite nahi zuen trenkatu, erra pundua. Gehiegi ajustatu nahi du, Oxan bestaldean zegoen. Eta 8 eta 6 aintzinean berdeak, kasu-kasu, 2 pundu berdintzeko, beste 2 pundu bukatzeko. Uste dut buelta manduela. Eta hor, berriz egin duten, ez dut segitu pundu hau. Bai, berriz egin da. Berriz, botean beraz, Oxan altzuet. Sortzi eta 6. Oxan entzat pilota edera. Aukera daka hor. Eskuineko paretaiki. Ezkerrarekin baliatu beharko luke beto. Ezkerrarekin baliatu beharko luke, zuerte txarra. Eta Teok zuzenean jo egiten pilota igortzen xarerat. Zerregan nahi du, azken pundua okardu dutela. Berlek. Sorte txarra partida bukera hontan, domea da. Detaile txikia dira, baina hori amarreko partidatetan eta hori suerte hori behar da, ez? Bueno, 7 eta 9. Ez da bukatua. Ale, sinesten duten hori, no? Zubezala, Oxan. Sake hon bat orain. Xuban eta Teok sinesten dute. Kaso egiten didan. Kaso noat sakatuko du. Zuzenen lugira, importanta baita. Ondo hilian. Da. Ezin duara emana izan pilota hori Xubanek. Eta horon buru, berdek joan dute. Hamak eta 7 azken txanda hau. Partido borrokatua izan da. Ikusten duzuen bezala, bai emaitza aldetik, bai ere punduak frango tinkoa izan dira. Txarautzekoak dira gazte horiek. Egontzizte gurekin, zenta bat edo beste ginen da, pentsu du behar ba Oxan gutarat ginen dela. Beraz, utzi beharko duzu zure leku beroa Oxan Oxani hoiko ustez, eta gero istantean elgar bilduko gira komentatzeko finala handia. Oxan ikusten duzue, kurutzatzen dira bai finala handikoak, bai finala tipikoak ere 8 pilotariak. Eta beraz bat ginen da komentatzeko finala tipi hau. Gero anartean pausa tipi bat eginen dugu eta gero berri ginen gira hunarat. Anartean komentatuko dugu finala tipi hau, beraz Oxanekin hunat urbilu behar litakena. Anartean usten zaituztet ikusten pundu batzu, azken txanda huntako pundu batzu. Nun nagusitu diren, beraz, berdeak, Oxan altzuet Peru gurria eta Iran jurrege berri. Urtenetik dinin bandira ere, lehen txanda galdurik. Ebe hor muru, hirugarren lekua joan dute Urruñako xapelketa huntan.
Arratsaldeon. Hala, eta utziko dugu abiadura emikia diteko bere zuzenean, gazte batekin, Frango Uroz dena, nolaz ez, Osan? Bai, ongi jokatu dugu, bai. Zaila izan da, zenta lehen txanda galdu duzue, partida guzia tinku izan da, nola bizi izan duzu finala txiki hau? Bai, lehen txandan ez nahiz ongi sartu, baina gero ongi pasatu da. Ilano ere hobetu zen, falta gutxi egin ditu. Lehen txandan berba falta gehiago, berba gaztena da ere, urduritasun pixka bat? Bai, biziki gaztea da, eta bere adinentzat ongi jokatzen du ere. Fite daten da, beretzat. Josik erraiten zaukun, berba zuzirela gakoa, bazakiten zu etzutela zure gainean utzi behar pilota, bilan zutarik ateratu behar zela. Eta zu biztan dena pilota edera bazinturarik, sartzen zinen jokoan eta min egiten zinakoten. Bai, ez dutukan pilota asko, baina noiz pilota badut behar dut zerbait egin. Eta gero, azitugu puntuak bukatzen. Bai. Hala, ilanekin izan zizte, ez duzue berba pixkat txapelketa huren berezitasuna da, ez zireztera taldekari, ez elkarteka, baina elkarte desberdinetarik, eta ez da beti erretz berba beste lagumatekin jokatzean, nola pastu da ilanekin txapelketa hau? Zinez ongi pastu da, ez da problemalikukan, lehen ongi pastatu da. Bai. Gero prestakuntza bat izan da, pentsu dut txapelketa hau, txapelketa nagusiko ere? Berantxako hasiko zirezte txapelketa nagusia, gero? Bai, nik Jon Lafargekin, jokatuko du orain. Jon Lafargekin izango da, bigarren mailan. Urruñan behian? Ez, Ardoitarrakin. Ardoitarrakin? Bai, joten naiz Urruñetik. Hala. Notetan urruñorak zen, baina joten zira... Bai, joten naiz urte honetan Ardoitarrak. Eta antz mailetan hariko zira? Bigarren mailan. Bigarren mailan salkatzen zira? Bai. Horrein hartua izan zira helduen mailan, ala bakarrik azten mailan zinen? Urruñarrakekin jodut Romain Holandegirekin, bigarren mailan ere. Bigarren mailan ere. Eta helburua zer izanen da sasiontako? Espero dugu lehen mailan goititzea. Egan nahi du, lehen maila joiteko zer egin beharko da txapelketa irabazi edo badira bajandelak, nola pasatzen da? Bai, berda finala irabazi. Ez da beste... Aukerarik. Bai. Piskat txapelketa hau aipatzeko, zer diozu Frango goiz heldu da sasoian alere, maite duzu alere, sobera goiz heldu da, piskat bakantzak mozten dauzkitzu dataren aletik zer diozu? Ez datak ongi dira, ez dut zakit... On est habitué, quoi. Uste aktuak zirezte. Bai. Txabanki, eta orain urruñako pestak beraz, ez duzu ahont urruña ahantzi eta urruña negoen ziren gau? Bai, biskat, bai. Hala, txabanki. Beraz, eskertuko zaitugu, oino bibazu Osan eta ilan, ezpalimada ahantzi behar biztan dena. Biztantzen dira finala nagusiko eta milesko goraino eta bideon, beraz. Bai, esker deneri. Hala, beraz, utziko dugu antena sumiten borarentzat, eta berriz dinen gira finala nagusiko berantxago, istantarte beraz. Euskararen erakunde publikoak bilangile sekatzen ditu denbora osoz lan egiteko. Erabilpena misio karguduna, 12 hilabeteko lan kontratu mugatua mugagabea bilaka daitekeena, eta erabilpena saltegiak eta bizitza soziala misio karguduna, 12 hilabeteko lan kontratu mugatua. Hautagaitzak irailaren 22ko epera helarazi behar dira, setasun guztiak eperen webgunean mintzaira.fr. Begiratzeak gure munduaren pertzepzioa zorrozten du. Eta
erakusketa honen benda berriz, helburua da hori. Jendeari ez bakarrik nire lanari buruz, baina gero, zenbateraino beharrezkoa den begiratzea eta ikusteak bakarrik ez dela nahikoa. Bonjour à tous, merci d'être venus. Avant, cette exposition a été à Bayonne, en Didam. Donc c'était un peu, les thèmes étaient les mêmes, quelques photos aussi, mais les lieux étant différents, ça se module un peu différemment. Cette exposition n'a pas comme vocation de montrer de belles photos. Il y en a beaucoup et ce n'est pas tout à fait l'intérêt. Deuxième chose, cette exposition n'a pas comme vocation non plus de parler de la montagne. Du tout. La montagne, c'est beaucoup plus d'autre chose que la pente. La montagne, c'est un tas de choses. Des plats, des plateaux, des lacs, des trucs, des sommets. Un tas de choses dans la montagne. Des humains, des bêtes, qui ne sont pas la pente. Et troisième chose qui ne rentre pas non plus dans la vocation de cette état, que vous remarquerez tout de suite, c'est les lieux. C'est-à-dire, il n'y a pas de cartel. Cet été, le Centre départemental d'éducation au patrimoine Hospitaléa accueille l'exposition itinérante Vivre la pente de l'artiste Sigor. Cette exposition a débuté en mai au Didam à Bayonne. Elle se poursuit actuellement ici jusqu'à mi-octobre et s'achèvera à Moléon, à Aguerria. La volonté de l'artiste est de pouvoir suivre un chemin dans les trois provinces du Pays Basque Nord, d'où notre collaboration avec la communauté d'agglomération du Pays Basque. Cette exposition a été conçue par la commissaire de l'exposition Alexia Lararte ainsi que Sigor. Ici, il y a des gens qui ont opté pour vivre avec la pente, pour repousser la pente. Vivre avec. C'est des vergeries, mais ils auraient pu terrasser, faire autrement. Voilà. Là aussi, c'est pousser la pente, mais vraiment épouser la pente. Vivre avec. Maldari buruz, pentsara reflexio bat egitea. Gu apaitzen gaitu, gu moldatzen gaitu. Eta momentu berean guk ere gure ingurua moldatzen dugu, guri konbeni zaigun bezala. Da guk ikusten dugun mundua guk apaindua da, guk moldatua da. Etzen lehen hola. Eta hemendikan urte batzutara ez da hola izan. Beste modu batez apainduko dugu, eta oain ikusten dut, ni nauk, eta jendeak ere bai, ez dakit ikusten duten, baina nola zenbait jende malda hauek apaintzen nahi diren beste modu batez. Beste behar batzuk bai dituzte, eta hortaz beste modu batez apaintzen ari dira. Uste dute, baina ez dakiten non diren. Bat ere. Batek, obik, esautuko dute leku bat, gora bera, baina ez guziz. Kartelik ez dira, bestela galduko gineken denok kartelaren inguru hortan mintzo. Koloreak laguntzen gaituzte berriz ezagutzen dugun lekua. Eta interesa handia duen horrek, baina eta zuri beltzak bortzatzen gaitu hobekio begiratzera espaitugu ongi ikusten mundua ez den bezala. Toutes ces photos ont été faites à l'aube. Mais l'aube ne permet encore de voir le monde qu'en noir et blanc. C'est l'aurore qui commence à poser des couleurs dans le monde. Après l'aube.
chronologiquement, l'un arrive après l'autre. Bizitzen du Malda eta hori dauku parte eman. Eta egun guztia sobera fite ibilki gira, eta ez du ikusten, Malda horren erran nahia, biziki maite ukan dut, zigorrek untsa esplikatuik ze nahi zuen erran bere argazkitan. Eta lehen bizian iduritzen zizatan biziki ilun ziela, ez nien argirik ikusten, baina bere esplikazionekin, jo konpreitzen dut eta biziki maite ukan dut. Moi, quand je sors de cette exposition et que je regarde tout autour d'Hospitaléa qui est entouré de pentes et de montagnes et de vallées, je réalise que la pente façonne l'homme, tout comme l'homme façonne la pente. Grâce à cette exposition, on peut avoir un recul qu'on n'observe pas ou qu'on ne prête pas attention quand on regarde une montagne ou une pente et on se dit « Ah, elle est jolie la pente !» Alors que quand on vient à l'exposition, on se rend vraiment compte du rôle de la pente sur l'homme et inversement. Arratsaldean ikusleak hemen gira Urruñako trinketean ikusten duzuen bezala gure sartuko gira kanalduderekin eta segituko dugu gazten sareko xapelketaren finala handia. Beraz, horra jokatuko dute lau pilotariak, beraz, zuzenean gira ikusten duzuen bezala lau pilotariak orain sartzen gira eta beraz, Urruñako elkarteak gomitaturik, beraz, lau pilotariak horritugu. Eta beltzez izanen dira batzu ezkerrekoak deituko ditugu beltzez, eta bestiak ubelez, nahiz eta biak ubel diren guti edo aski, binen errestasunaren zat, biak ezkerrekoak deituko ditugu beltzak. Eta gurekin laguntzaile teknika atletik Josi Lopetegia, txaldean Josi. Pilotana eta berezik isarean aditua biztan dena. Eta hasiko gira segidan presentatzen lau pilotariak horiek nor ditugun. Lehenik beltzez direnak, beraz, ezkerreko aldetik izanen dira nor, Rosi. Beraz, matxalenek hemezortzi urte ditu, Lion zaharrena izanen da zenta berak hogoi urte ditu, beraz ikusten dituzue, beraz hor aintzinen dituzue, beraz ezkerreko aletik beraz mustatxarekin, beraz Lion Lafarga, eta matxalen bere ondoan. Horiek beltzez izanen dira beraz, eta bestiak parrean izanen dira beraz ubelez, nor ditugu horiek. Hauek ere, 17 eta 18 urte dituzte. Beste, hirugarren mailean, hirugarren lekuaren zat baino zartxago, baina denak hogoi urtez petik, salbu Lion Lafarga, beraz hogoi urte konplituak dituenak orain. Epailea bi hitz dugu, Urruñako ere. Ez da Urruñakoa, ez daki ziur ez deko goratzen ungoa den, Janpola bat da, Frantziako xareko hautatzailea. Beraz, bera izanen da epailea finala nagusi untan, beraz. Ikusten duzuen, beraz, hurbiletik. Beraz, aurkezpenak bukatzen dituzte antolatzailek, eta beroketak bukaturik, beraz, fitea hasiko dira. Berezitasuna ere kondatzeko manera, zenta aipatzen dinuen, beraz ez dira berrogei puntutardik ginen, beran txandetan izanen da. Hori da, bi match hogeiko izango dira, eta bakoitzak bat irabazizkero, desenpatea izango litzake bat 10. Azkena, beharrez, beraz, 10. Bistan da, lunetak eta guziak askoak eta jauntzi behar dituztela partidan hasteko eta seguritatez hartzeko biztan dena. Biziki fite joiten bat da.
Eta ez dut ikusi lehen botean orentzat izanen den, ikusi duzu Josi behar ba? Lehen botean orentzat izanen den? Ez naiz konturatu. Ikusi dugu behaz, zuzenan nok joanen duen. Enitzan entzuten aipatu duzu protekzioa eta justo beraien arteko partidoan Matxalenek pilota kadaba jaso zuen Masai inguruan eta puntu bat eman zioten. Gertatzen dira beti usuola kolpeak pilotarien ganik? Gertatzen dira, ez dira oso maiz gertatzen, zorionez, baina gertatzen direnean, hori ez, batzutan izaten dira aparato oso xamarrak, ez? Beharrik kaskoekin eta lunetekin normalki ez da kolpadura haundirik normalki. Eta hala, ez ginekien nok botatuko zuen lehen aldikoz, unai izanen da, unai teletxea, beraz ubelez jokatuko duena. Falta egin duzu. Botea falta izanki, beraz beltz izanen da, beltzak izanen dira azpiko mailan. Ez horiek Matxalen Mendizabal eta Jon Lafargue ardoitara. Hala, lintan ez da faltarik eta puntuak hasten alko da bereziki. Eta unaiek pilotari huts egin du. Eta beraz, bigarren puntua ere beltz izanen da, biga eta 0 momentuan. Aire laguntzea junda aire sartzen eta alde egin dio. Beraien arteko ligaskako partida, beraien multzo berdinan zeuden eta bakoitzak set bat irabazi zuen. Ikizia giberuntarik, bai paretekin oino, hoko biltzen da Untsa Oier. Haure Oier entzak giberetik. Unai ondo pilotatzara Matxalentzat, bizikifti betin zen eta ezin du bildu alizan Matxalenek antenan ikusten duzuena. Eta horrek egan nahi du, lehen pundua izanen da Ubelentzat eta Unai Teletxea eta Oier Iturbe Molinaren zat beraz. Legatzen da botatzerat. Unai, Urrun, Xuxen, airetik hartzen du... Jonek bolea oso ona dauka, posturak oso polita ditu Jonek. Aipatzen duen kolpatzea, eta hor, bi pilotariak izitu dira, beharrik ez da beren gainean joan. Eta hirugarren pundua beraz beltsentzat. Eta Matxalen berriz botean, 3-1. Espero dezagune ez bildurtzea, bia saketik egin du, moztu egin du ez, gerotin da pelota. Laugarrena. Momentuan frango ofite egiten dira punduak, kusiko luzatzen dituzten ez pixkat gehiago. Matxalen botean. Nahiko sake hona. Oiere jetxi du. Sartzen, eta nekeziak gane ditu, lujrean da, eta Jon Lafargue, eta ezin du ere eman alizan pilota bai. Hor iskinean jo du. Eta beraz, izerdiaikin bizten dena, behiten dira torratzerat Jean-Paul Labat erraitun janduzu bezala, ez diten kolpa pilotari horiek. Eta unai beraz abiatuko da botatzera bigarren alikotz, biga eta lau finala ondiuntan Urruñan hemen. Urrun gibelera eta Matxalen botatzen lotzen da pilota horren emaiteko. Aliuntan, Matxalenek uste zuen behar bat pilotai ateratuko zela, presten pilota horren hartzeko, baina ez da lokorik gertatu eta joan da kokatzera eta lehen txarean, pumpa txarera. Nahikoa izan du unaiek onera altxatzearekin pelota, baina gero fraile jo du eta suerte pixkatekin barrura. Bai dugu behar ba lehen berdinketa, behatzen da botatzerat beraz unai. Eta bai da lehen berdinketa, lauetan izanen da lau pilotarien artean. Lehen txanda dugu oino. Jogaztet oraindik berotzeko daudela pixka bat. Ritmoa normalean bi atzelarien artean horregongo da burruka, ez? Ea zenek dominatzen dion zeni. Abiatzen da botatzerat nahi Teletxea.
Su pilotatzera, eta bai untsa ere maiten du alegre. Bai. Iran Lafargek urrun botatu du pilota hoi. Eta horren buru, pundu egiten dute beltzek. Eta Matxelen abiatuka da berriz botatzerat. 5-4. Matxelen Mendizabal beraz ametsa pilota elkartekoa. Bai, hauek ere, baliatzen ari dira txapelketa hau, eta gero hiruran egingo dutena, ere bai parejan nahastuta direla, gero iparraldeko ligako txapelketan hasteko, ez? Preste goteko hasten daneako, ez? Eta ametsa pilotakoak nola gertatzen da, ari dira iparraldeko txapelketan, ere baute beren txapelketa egualdean? Ez, egualdean kluba bakarra dago, ametsa. Beraz, hemen ari dira... Hori da, hemen jokatzen dute, iparraldeko txapelketa jokatzen dute, eta gero ez dute aukerari Frantziko txapelketa jokatzeko. Baina, bueno, iraietik abendurako bitarte hortan iparraldeko liga jokatzen dute. Ados. Eta bigarren berdinketa egin dute 5etan, eta orain 6etan jantzira urbilak, Unai Teletxearekin botean. Doskatu dio, Oierrek. Nekeziak okan ditu pilota unen ere maiteko Jon Lafargek. Eta Ubel izanen da, 7. alikot, 7-5. Eta Unai berriz botean, Xuxean aldiuntan ere, eskuiniko paretarik gabe, defentsan, pilota edera Matxalentzat. Zerri deliberatzen du, ezkerreko alde hortan, behinan pilota aterata da. Matxalen berriz ezkerraz. Nomaia da, pilota edera zuen Unaiek eta ez du baliatu. Azkarregi joan da jotzera pelota. Lasaitasun pixka bat euki behar da. Hala, gazte dira hori no, Josi. Bai. Ni ere zure adiana jinen orduko, okaren dute. Nik ere adin hortan seguraski. Hale, Matxalen botean beraz. Eskuineko eskola, dena ateratu da pilota bai. Ondo Jon. Horatzean euki behar du Oierrek ere, bai, bata besteari horra, zenbat eta atzerago. Hale, bizida pilota baino, Jon Lafarga entzina eginez, eta ere maiten ahalko du alere Oierrek. Hor ere Unaiek pilota egin du. Eta etzen ugun pilota ontarik. Bere asmoa frailera botatzeko zela, iruditu zait, ez dakit. Eta berdinketa, 7etan izanen da, Matxalen botean eskuineko pareta ikin aldi honetan. Eta ezin du ereman alizan pilota hoi Oierrek. Zaintzinen pasatzen dira beltzak. Budu bat balima da ere. Jun, gibel oktarat, baina untsara maiten... pilota edera Unaiak aldiuntan ere maiten du untsa, Matxalenek ezkerraz pumpasare sekatzen du, menez du lortu. Ondo aire Oier. Jon ere bai, ikusten nola aurreratu den. Lafar untsa antzinatu hor. Azpiti joan da. Eta falta zen iduriz eskuineko alde hortan. Eskuineko xoko edo du. Egan nahi du. Beltz izanen dira, bederatzik puntu hoi. Diadura emekian hor, goiti donda. Ez duzu ikusiko antena irudian, baina eskapatura gaineko alderat pilota hoi. Sake hon bat Matxalenena. Sake berri bat eta eskartatipi bat ikin dutena. 7etan izan da berdinketa, hor aintzina joiten dira beltsak. 10 eta 7. Tartetxo egin diote orain.
Aion Lafarga ezkerraz, untsa antzinatuz. Aprobetxatu behar du hori. Ezkerreko paretaikin, emaiteko efetua. Aire Oier ondo. Hori ere bai aprobetxatu behar du Oierrek, geisteko pelota. Eta hortzen joan. Eta Ubel izanen da. Ubelek ez dutizte urruntzera tutzi nahi beltzak. Horrela aurrelarientzat, errebote luzeak gertatzen direnean, atzelarientzat bizkor etortzen zaigu ez, pelota ez. Zaila izaten da kontrolatzen. Ura, zinestu berezia egin duena hor, baina bizi da ere. Ondo matxan. Aion Lafarga da maia. Pumpe puli bat egin du, baina etzen aski, eta pilota hori ez da heldu mugura ino. Beraz, berriz urbiltzen dira Ubelak behatzietarat pundu txipi bat eskasdakote berdintzeko. Berriz zeuna iteretxea botean. Pitu egiten da, ez segitu du pilota hori Uierrek, baina ezin du bildu izan. Eta beraz, berriz aintzina joiten dira. Jun behar du pixka eta aurrea xego, sake errestoaren bultan, Oierrek, gaizki errapatu du hor, gaizki kolokatuta. Eta hor, matxalenek hartu du pilota hori ezkerraz, baina igurraren gainan duen dako bere sarean, eta beraz ezin du ereman izan. Hale, hoi ikusko dugunez berdinketa hoi, ustean hamaketan ez dute egin, behar hameketan izanen baita. Unaiteletxea botean. Aire sortu hori da. Ezkerretik ezkerra atuntxasko Oierrek. Kontuz gora. Eskatu dio Oierrek. Entxeratu da jokoaren nahaste atu nahi, baina maleruski eskapatu dako pilota hoi gaineko alerat. Oierrek eskatu dio zetik ganu nahi azpitik joan da jotzera, eta gainera indarrez, orduan ikusi dan bezala segituan gora iotzen da ez. Orain Oier azkarregi junda tanto egitera, fraile saiatu dela irutzen zait, eta pazientzi pixkatu eki behar du Oierrek aguantatzeko. Eta entzinant juten dira beraz beltzak, berriz 3 puntuen deskarta, 13 eta 10. Hore, maha onkezuko ineko maha, eta berriz beltz izanen da. Menton, Josi, pundu guti. Pelote guti. Pelotakada guti egeran. Akatsak ugari asko izaten ari dira. Eta peloteo gutxi. Gazte dira, naiz eta dira finala asko jokatu dituzten ikusten dugularik beren txapelketak azken urte hauetan. Badute finalen usaia, baina diuntan hori ondo, sondo egin du nahi, Gestuuna egin duena, gestu pilota eskin motzarekin pausatu du beren gaina eta gaupistu da pilota biziki fito egiten dela eta ezin dutela ere eman izan. Oso ondo junda hor bolearen bila eta hori dena izan da Oierrek dominatu duelako tantoa eta aukerak bilatu behar diala, ez? Pareja bezala bilatu behar di aukera. Leno tanto bikaina eta orain ezer ez zuen pelota faiatu du. Eta Unaieko oparitxo batekin duena. Ia da, gaztea dira, denak gauzak azkarre egin nahi dituzte. Matxalean abiatzen botatzera, 15 garran elikotz dira 15 eta 11 lehen txanda untan, finala handi untan. Hor ondo Oierrek, eskubitik eskubira, indartxu, atzean pelota erortzeko. Hauek ja denak ez dakit, Unai ez dakit jokatuko den bigarren maila, baina beste hiruak bigarren mailan jokatuko. Bigarren mailako maila dute osteana. Jokatuko dute. Aipatu dauku ere Oseanek jokatu behar zuela bigarren mailan. Jonekin jokatuko du. Jonekin, bai. Beraz urgunatik jonen da angelurat. Ardoiera, bai. Pareja
oso polita egingo dute. Ez du, errandu, argiki, nahi zutela lehen mailera tupatu, beren helburua izanen da sasoi untan, beraz. Hori aipatu dit, ea topatzen garen lehen da biziko mailan, eta esan diote mugitzeko, igotzeko aukerak baliatzeko azka, zatik guri ja adin asko daukagu, ja. Za horiek behar dira aldarazi. Hori da. Ja, pausua eman behar dugu bazterrera. Beharko dute frogatu, mehesi dutela beren froga, ez duzu ezuen leku hola utziko pentsu dut zekere. Hala, jingiten beraz partida untaraz, beraz hamaseietan gira beltzak. Amalau hamasei. Amalau. Beraz, beltzez zaintzinean Matxalen Mendizabal eta Jon Lafarga angeluaga beraz ardoireko pilotaria ikusten duzuena iruditan beraz. Eta unai teletxea botean beraz ubelentzat. Sobera fite jantzuen pilota hoi Jon Lafargak eta hurbiltzen ari. Tanto itera bota duia azkar. Hurbiltzen ari ubelak. Gai. Pundu bat eskaz dute bakarrik berdinketa baten egiteko. 15-16 mentuan. Barrura ere. Berdin dut. Segidan joan dela sareatu zenki, eta horrek egan nahi du, azken berdinketa zazpietan izan balima da, beste bau, hamaseietan dugu beraz, lehen aipatu duzun bezala, hori tantoak nahiko fite, nahiko azkarre ari dira joten ez. Eta txantxo txipik elitzen dakote beren lehen txandaren joiteko, eta hor pari bat eketen duena unaiek, zenta majaren gaineko aldean joan da pilota hoi, beraz, beltzek egiten dute hamazazpigaren pundua. Ez da deus egin niko ino, urbil dira, eta txantxoak egiten ginoen bezala, fiti joiten dira. Matxalen Mendizabal botean, beraz. Susen botatzen, airetik lotzen da... Aire sartu behar du. Aire... Ondo junda airaren bila, ez du asmatu, baina hori berea zen, zer hori utzi ezkero, botearekin eta Jonek zailtasunak izango zituen erbote. Eta berdinketa, hirukua berriz, osten bezala. Eta falta, egan nahi du, aintzinean pasatzen dira, beltzak berriz. Matxelanikin botean. Kasu gauzartinkatzen ari dira, pogo juterat ahibatzeko. Justo iritsiko da. Urgun oino, unai, oino airetik unai, hobiltzen da joan kasu, diadura eman dentzula, benen bizi da oino. Nibela goititzen ari da hor, azken puntu hauetan, importanta dira, bizton dena, lehen txandaren joiteko. Doble uste dut. Eta hor zarrekin du, bai. Epaileak egan du, pilota horrek bi punpe egin dituela. Eta horrek egan nahi du, beltzek dutela 19. puntua eginen. Tanto hontan bai, pelotatu dute pixka bat. 19 eta 17. Lehuntan ez. Eskatu behar zion nik uste dute Jonek ez dakite, bai, dira, izaio esaten berea zela, da arrazoi duz, pelota hori kantxa erdira zetorren eta bera hor atzetik aurrera zijoan. Berarentzako dominatzeko pelota bat. 18 eta 19, pundu txipi bat aski dakote, bai berdintzeko, bai bukatzeko, kasu elgarra jenatzen dute guti edo aski, binen Jon Lafargak untsa segitu du. Gibererat eta giberetik ez da ginen. Berriz eman du. Berriz bakatu. Horre euki dute, hor trabatu dira, eta Matxalen eta Unaien artean uste dut. Epaileak errandu puntu hau berriz egiteko izanen zela. Matxal, Unai berriz botean barkatu 18 eta 19 beti. Aukera polita hori. Kasu, zer eginen du oierrek pilota hoi. Airetik, aldiuntan. Ondo. Matxalen beti hor da. Gurutzatu behar du hori. Oierrek abiadura emaiten. Baina beti bizi da. Hor, harrapatuko du. Nahiko egin du. Matxalen, ezkerretik ezkerrea eta airetik Jonek. Lehenago. Airetik oino Matxalen.
iskina. Etzen dugun, suertea aipatzen zinuen ostean, hau ere etzen dugun. Lehen aipatu duan bezala, suertea ez, ze ezberdintasun dagoen, ja, lehen eta biziko matxa beraien azanean, iskina jo eta emberetzina orain. Ale, azken puntua izanen da, beraz, txanda hontan, kasu, ez dute bat ez bestiak utzina nahiko, pentsu du. Ale, pilota edera unai entzat, oino unai ezkerraz, Ibel, baina hor da Jon, itzulian unai, bai, untxa, Oier, bai, ez. Ondo Oierrek eskatuta, ondo eskatuta, eta ondo... pilotatzaga zuen hori. Hor jokatu behar da, Frontis ezkerreko pareta eta saiatuz hor ez jotzen teiatu gainean eta zailtasuna jartzen. Eta lehen mantxa joiten dute beraz Unaiek eta Oierrek. Puntu txipi bat ez balimada ere, hogoi eta hemeretzi beraz. Nahikoa, puntuan nahikoa. Hala, intartxitatea bazen azken puntu untan, nibela behar ba jokoak frango laburrak ziren, puntuak frango laburrak ziren eta frango motzak. Baina emaitza hasteko hortzen eta frango tinkoa zen. Zenta berdinketak izan dira lauetan, bostetan, zazpitan eta gero berriz aintzina joan dira beltzak. Baina berriz berdinketak izan dira hamasai, hamazazpi, hemeretzitan. Eta horren buru jokoaren kontra. Ez dakit binen ez beharren hastean hasteko ubelek joan dute lehen mantxa. Hala, beraz, utziko zaituztet segitzen puntu horiek abiadura emikian. Pilotariek ere pausa hartuko dute pausaino bat. Eta segituko dugu bigarren txanda hau. Bere, hala, hemen Urruñatik. Beraz, segitzen zinuten, beraz, azken puntu hauek lehen txandakoak izan baitira. Eta istantzian fite ginen gira berriz zuzenerat. Hala ikusten duzuen bezala, dira beltzak hor ditugu. Matxalen Mendizabal eta Jon Lafargo sartuak direnak. Hala baina gogoarekin bigarren txanda honen joiteko. Zenta lehena antzinean balimaziren ere bigarren hamarkadan. Ebero horren buru puntu batez galdu dute. Horrek nahi du, beharko dutela hirugarren mantxabat jokatu nahi badute, nahinik hau idabazi, eta hirugarren mantxabat jokatu nahi badute finala haundi hau eleman. Eta nartean ubelak dira lehen puntuaren garaile. Beltzak. Beltzak bakatu. Beltzak gintu bai. Matxelenik bai. Matxelenik berriz botean abiatuko da. Hala, ikusiko zehaina eman dakuten, aipatzen ginuen bezala Josirekin. Puntuak frango motzak ziren, eta emaitza tinkoa balimazen ere, behar ba maila etzen hobenetarik. Finala bat da, eta finala erraiten den bezala ez da irabazten da. Ikatzen da eta irabazten da. Manera ez du deus ikustekorik, eta finala beti momentu berezi bat da. Hala, beadura emekian ikusten zuen beraz, matxalaren bote hau. Ezin duena... Oierre faiatu du errestoan. Bieta huts orain. Bieta huts, Matxalen Mendizabal botean berriz, metxa pilotako aintzindaria. Oso luzea hori. Unaiek. Unaiek pilota edera zuen hor, izina zuen pilota honen hartzeko, baina margaren azpiko aldea joan dako Unai pilota hori. Lenda biziko matxan bezala segitzen dugu, 3 tanto eta 3 nahiko azkarrak, peloteo gutxi. Alde honetan berriz gibelela eta
untsa emaiten du, untsara emaiten, baina sarerat, zuzenean, horrek ekan nahi du, lau pundu segidan egiten duztela, eta beti zerotan dira oino ubelak. Atxalen botean, laugarren alikotz beraz. Asu, bai, beti bizi da. Aintzinetik heldu oier. Ondo Jon hor, Usten du itzultzerat, baina ere maiten du ala ere, bai. Asu hau, ez da sartzen. Pilota bortitza eta zuzenean joan da kokatzera eta hirugarren sare hortarat. Beraz falta. Eta bosgarren pundua beraz beltzentzat. Lenda bizikosetan ere, holaxe hasiera ez, eta antzeko ez, zulotxo bat egin dute beltzek. Atik, gero lauetan berdin duzuten, aldiuntan ez da holakorik gertatuko. Aldiuntan Matxalenek atik falta egin du. Uste dut Jonek eskatu diola. Eta lehen aldikoz botatzen alko du txanda juntan Unai Teletxeak beraz. Ikusten duzuena, zuena intzinean. Matxalenek bildu pilotoi, oino pilota edera Unai entzat, bien artean eraman dute, urgun pilotoi kasu efetueri eta untsara maiten. Itzulian haure izanen da. Eta Jon Lafargek falta bat, untsa sartua zen sarean, pilota horren kentzeko, baina eskapatu dako. Eta falta egin du horren buru. Eta bigarren pundua izanen da, beraz, ubelentzat. Biga eta bost finala untan. Ondo hier luzatzen hor. Ikusten dugu, Jon Lafarga egeski lortzen dela airetik, gibelani... Eske oso bolea ona dauka. Ez baita espada bazterretik, baina hain izartzen du gainetik iruditzen daut, Eta eskubiarekin ere dominatzea pasatzen da. Matxelen defentsan. Bueno, zinean. Ezin du bildu ala izan pilota hau, oierrek. Uste dut Jonek aipatu duzuna, bolea eta hori maisu, etxean duela maisu ez, Joel Sistiageren hilo bada, eta maisu bikaina ez, etxean. Matxelen botean beraz aldi bat berriro. Oso ondo hierror. Untsa lehertu da pilota eskuiniko alerat eta Najuski parean ez dute deus egin ala izan. Hirugarren pundua beraz, 3 eta 6. Ubelak botean Unai Teletxearekin. Oino boleaz ikusten duzuen bezala. Aire ondor. Usten du pasatzera eta un pilota itzulian biluko du eskuinaz, bai, Matxalenek aintzinean, berriz gauza bera ukanen du, aliuntan paritaitik ere. Barura, ez. Ez dute segitu. Ez dia ondo ulertu. Ez. Utzi zuen Unaiek lekua, baina oier giberan egon da, eta ezin du bilu alizan pilota hoi. Du segitu oierrek jokaldia. Ez dira ondo ulertu, ez dakite. Eta Matxalen berriz botean, 7. likot, 7 eta 3. Atxikitzen dute mementoan deskarta hori. Oier azkarregiari da, saiatzen tanto egiten eta... Beltzek galdu dute, repikatzen dute ikusten duzen bezala lehen txanda hogoi eta emeritzi, bondu tipi batez, beraz hor nahi dute txanda hunen garaipena ukan, eta entzinean egin... Hirugarren komatxa behartzeko. Bai. Ondo jo, no? Ondo Unai ere defentsan. Boleaz, Matxalen airetik, defentsan izanen da oier. Eta Jon Lafargere ezkerraz.
Usten du itzultzerat, baina ez dakita autu berazenez. Hor utzi behar zion nik uste dut, Matxalenek. Joan da pilota horren txika unai, behar ba, ez dakit bere azenez, oierrek segitzen zuen giberetik, Nik uste dut oierretik, oierrentzako hobea zela pelota hori. Piskat laportu dako pilota hori, batxe dako pilota hori, itzen berea. Eta beraz, behiz, beltzak aintzinera joiten, behatzi eta hiru. Matxalene faiatu du airean, oierren errestuan. Falta egin du, beraz, ezin du ere eman izan. Unai teletxea botean. Unai oino ezkerraz aldeuntan, ez dako pompesa esartuko, eta urgun jo egiten du Matxalenek. Ondo da hori, ondo nahiko ondo joan hor zailtasunetan. Asu, untsa defentsan oino Matxalen, aldeuntan eskuin jo egiten du oierrek, unaiek, segitzen du punduak. Ezkerraz defentsan. Luzatu behar du pixkat gehiago oierrek. Ez dezan Jonek eskuiarekin. Eta behiz beltz izanen da pundu hau, hamargarren aldikotz. Txanda unen erdia. Hamar eta lau. Eta ementuan deskarta pulita dutena beraz beltzek. Asu, pilota edera oino Matxalenen zata. Ondo ere. Behinan txekitzen du punduak eta uneatu dute. Hau, Pumpelaster, untxa. Ez du pulita. Nik uste hori unaiena zela, nahiz eta oierrek eskatu. Berea zen, sartu behar zen. Eta segitzen aintzina beltsek alabainan. Hameka garen aldikotz, hameka eta lau. Pausaino bat galdekiten dute, nola zez. Ikusten dute hor nekeziak baituztela. Itzultzeko txanda hau. Pausaino bat hartuko dute. Bai, orain ez dezu eduki behar pelota, ez dezu tanto azuk eduki behar pausa eskatzeko. Dozen garaitan eska dezakezu. Hala. Pundua galdu edo irabazi nahi duzularik, mozten luzu jokoa. Piskat bestearen segida edo mozteko ere. Publikoa ere dina, gazte huren ikusterat, nolazez hemen Ujuñako finalak eta Ujuñako pestak izanki, uhidura den bezala somiturte kanadude ere aluginela finala hauen zabaltzerat, pestenkari, bai final erdiak, eta bai finalak ere egun bezala lalun batarekin. Hala gazte huriek ere aintzinan eman behar dira. Bai, egia da, egiten duten lana Urruñako klubekoek, ez, Salbat, Jalui Peru Gorriak, ezakik gehiago zein dagoen tartean sartuta, baina ez da beti helduentzako txapelketa prestatu behar, baizik eta gazteentzako ere bai, segida bat egoteko ere bai, ez, motibatuta egoteko, ez. Hori da, eta pentsatzekoa da, hola segitzen badute gazte horiek, ostean aipatu dugu Ocean Altzuet, aipatu dugu ere Ilan Rodrigi berri. Hala, ukanen dugu horien aipatzeko parada ondoko hilabete eta urtetan. Eta nitzitzen egiten dute, Ilan Jorgi berri bezala noiz baitekoa 14 urte baizituen bakarrik. Jon Jubera bera ere bai, 13 urterekin jokatu dut. Bere laguna, bai. Kasainekin, Baionako kasainekin. Azpandaga bera ere. Eta, dira, xapelketan dana batukan dute bigazte horiek. Eta ono pentsatzekoa da, ikusiko ditukula bai eneguntan, bai eta ere ondoko hilabetetan xapelketan nagusietan. Hori berentzeko izanen da, jingiten berriz partida untarat, eta mementuan finala handiuntan, bigarren txanda untan, beltzak dituko aintzinean, Matxalen Mendizabalekin beza, botean zena. Ez da iritsiko. Eta lehuntan, bosgarren pundua, Ubel izanen da, Unai Teletxea eta Oier Iturbe Molinaren zat. Saiatu behar da Oier zenbat eta altzeago eduki Jon hobeto, ez. Jon kantxa erdian baldin bada, zuk aipatu duzun bezala, bolea oso... Min egiten du, bai. Bolearekin min egiten du, eta
Gero gauzak mintzen dira, bestentzat. Kaso Pupeari, untsa segitu du, etzen dugun txarretik, baina untsa lortu du ere. Eta Hamabi garen pundua beraz beltzentzat, Hamabi eta post ubelentzat. Oraindik asko falta da, baina ematen du hirugarrengo match bat egongote dan. Joan Lafagek untsa segitu pilota hoi, ale matxalean aintzin hortan, bai ezkerraz uneatzen pilota hoi. Geixo bultzatu behar du. Joan Lafag untsa aintzinatu, ale untan jonek ez du eiritik hartuko. Doblatu du. Bi pumpe egin ditu matxalenek eta berak ere aitortu du bere erara. Hori da, oso ondo dago hori bere partetik onartzen bi pumparekin zela pelota. Egan behar da, lau pilotariek elgar ezagutzen dutela, dena gaztea dira eta errespetatzen dutela eta zinez plaza gizon direla eta ikusten dutelarik kirol bata biztan dena, baina aleri badakite besten errespetua. Hori da. Hamasei eta Hamabi eta seietan gira beraz bigarren txanda hontan eta horretarazten dut. Sartu behar zuen matxalaren. Ubelek joan dutela beraz lehen txanda. Eta hau, entzun duzuen bezala, Magarren gainea joan da. Egan nahi du, Hamahirugarren pundu bat egiten dutela oino beltzek. Hamahiru eta sei. Eta hola segituz, hirugarren txanda batetarat buruz ari gira. Hale, zazpi pundu berdintzeko, bestean beste bururatzeko. Matxalen gibel oino. Ondo matxalen orain. Oierrek kuntza ezkerraz. Oierren zatizanen da oino ezkerraz. Epa. Matxalenek hartu du. Ez da jenarik, ez du deus erraiten epaileak, ez dute elgar jenatu, eta beraz ubel izanen da pilota hoi. Pundu hau barkatu. Zazpi amairu. Zazpi eta amairu. Tanto bat, pare bat egingo balukuteke, Unaiek eta Oierrek, piskat emozioa hartzeko, orain oso ondo ion. 14-7, Amalau eta Zazpi. Ikusten duzue hor, Oier, antenan, eta orain berriz, matxalen abiatuko dela botatzerat. Amalau eta Zazpi, kasu hau, hau batik segidan txartu da, egan nahi du, pundu berri bat, 15 gorena. Hala, lehokatzen dituzte punduak frango reski beltzek, sobera sufretu gabe. Eta emeki joiten dira, bigarren mantxaunen edo txandaunen garaipen erat buruz. Oierrek, zindu ere manla izan pilota hori ere, eta bote berri bat beraz matxalen izanen da. Eta emaitza, 16etan ditugu beltzak, 16 eta Zazpi beraz. Matxalen berriz botatzera eta aliuntan eskuin ez duko, pareta unkitzen, kasu matxalen, bai badu denbora, eta horan buruz pasutzen. Aiko egin du. Molea. Basu, eta hau batik, Jon Lafagek zuzenean jo egin du sarerat, eta hatz piskat emaiten du, hola, Ubeler, 8. punduaren egiteko, eta berriz botea eskuratzeko. Hala, biadura emeken ikusiko duzu, entzineko lehia hor, entzinanien lehia. Eta pilota kokatu dena, beraz, segidan bigarren txarrerat, beraz, falta abistan dena. Hale, pilota edera matxelentzat ezkerraz, baina ez ezkerreko pareta jo du, baina aintzineko pareta ez du bat ere unki. Engantxatu bezala egin diola irutzen zait. Guain xarea begiratzen du berak. Hale, Jon Lafag gure prest berriz aintzina joiteko, bigarren txanda hontan.
sobera utzi gabe ubelak berriz hurbiltzerat. Behatzietan baitira, eta asei beraz beltzentzat, eta hala. Presaz dabil, oier, presaz azkarregi nahi ditu gauzak, orain ere bota du bi paleta bat, eta benda bizi landu behar du tantoa, aukerak aliz eukitzeko unaiek eta aprobetxatu ditzan, ez. Eta 3 puntu eskaz dakote bakarrik beltzer, berdintzeko txanda bat berdin. Eta higurgarren txanda baten egitetat giberan. Txapara izan da, txapara. Maja honkitu du gure gaineko alde untan. Egan nahi du, 18 puntua dutela. Eta beti bederatzi ubelentzat. Hala, lehuntan eskuineko paleta. Matxelana, haino hartu du airetik, baina ez dako mugurat heldu pilota bai. Eta erdiak egiten duzte, 10 puntua beraz txanda untan, ubelentzat, 10 eta 18. Arura. Utsa hartu zuen, baina hau ere kokatu da, segidan sarean, matxalaren pilota hau. Eta unaientzat berriz aukera botearen hartzeko beraz. Meka eta 18. Matxalaren ikusten duzu hor. Eta unai botean beraz. Kasu hau ere, ez... Eta lehuntan hutsa egin du unaiek. Eta txanda hontako azken pundua, entzuten duzuen bezala jendeak txalukari. Egan nahi du, joiten girela 3. txanda bati buruz, ostean bezala. Ostean ere 3 txandetan jokatu baita. Kasu, falta. Ale, egina da, 2. txanda, beraz, beltz izanen da. Beraz, pausaino bat hartuko dute gure pilotariek eta segituko dute segidan 3. txandarat, beraz. Yes. Artean ikusiko ditugu berba puntu batzu 2. mantxa honetan. Kalitatea egeran jokoaren aldetik, piskat gure, ez dugu, ez gira hasteko, ezin da egan, Sensazio hori da, ez, gutxi peloteaten ari direla, ez, akatsak nahiko bizkor ari direla edukitzen, ez. Uste dut, agian 3. eta 4. Plazako partidan gehixo peloteatu dutela, ez. Egia da ere, hemen hauek indar gehiago daukate eta pelota beste velozidade baten dator. Garen dugu 3. txanda hori hoberena izanen dela eta horren erakutsiko daukutela denek zer badakiten iten gure honetan eta jokoaren honetan. Artean, usten zaituztet musika pixka batekin berriz ikusteko 2. txandako puntu batzu.
Hala, beraz, ikusten duzuen bezala pilotariek egin dute pausaino bat eta zuzenat jiten gira. Hore, animatzeko, Josi, guk ere eman dugu, ureat botatu behar bagine, norentzat paria zinezake hirugarren txanda honetan. Beltzentzat edo belentzat? Ni beltzentzat. Beltzentzat, ale. Zure kontra izaiteko doa, beraz, ubelak hartuko ditut, Nahiz eta autoa ukan banu, egeran behar ba hartuko nintuen zureak. Ikusiko, joko zer eman duen. Halean artean, beraz, ubelek lehen pundua eginen dute, beraz, lehen pundua jokatuko dute, eta lehen botea barkatu egin dute. Hale, ze nibel ikusiko dugun, eta artean, pumpasare sartzen du, beraz, matxalen izanen da, eta beltzen alde izanen da. Horretaraziko dautzuet, beraz, azken txanda hau, 10 punduetan izanen dela, eta beraz, frango fite joanen dela, beraz, pentsatzekoa da, lau pilotariak ere, tanpez sartuko dira jokoan mantxa hontan. Matxalen, 1-0 beraz beltzentzat. Pilota edera, kaso pumpeari, bai, oierrek ezkerreko alderat, untxalotzen ezkerraz Jon Lafarga, usten pasatzerat Jon Lafargentzat oino, aliuntan matxalenek hartzen du ezkerraz. Hori da, ondo Jon aire, ondo oier ere, hor, euki behar du. Hale, bazen zerbait, duritzen da, otarire maila goratzen dutela, eta lehen berdinketa egiten dutela, beraz, hirugarren, eta azken txandauntan batetan, beraz, lau pilotariek. Horratzean eukitze baldin badu, pasalik gertatu dena ez, dominatzea moreak, gubelak, eta aukerak izatea ez, nire ustez. Kasuai pilotatzara ukanen du oierrek, benare maiten du matxalean aintzin hortan zen. Matxalen ere. Kasu. Berriz elu da. Kasu pumpasare, matxalen horra defentsan. Hale, pilota edera. Unaientzat. Ondo Jon. Hale, maila upatu da horre, Josi duritzen zaun, eta horra oska bat goititu dela nibela. Egoain geixio peloteatzen ari dira. Hale. Eta bigarren pundua beltz izanen da. Matxalen eta Jon Lafargen alde beraz. Biga eta bat. Azken txanda hontan, Urruñako finala haundi hontan, gazten finala hontan. Pilota edera Jon Lafargentzat, kaso entzin hortan zokoak sekatzen ditu, eta Maleruski unaiek ezin du bilu izan pilota hoi. Nahi du, hirugarren pundua ere. Kantxa erdian hartzen duenean Jonek, errestasuna daka ez, dominatzea pasatzeko ez. Egia da, ere bai, adinean 3 urte helduagoa da, nabaritzen da ez. Sareko pilotariek, zerrituzte, bana beste zauriak espalda atletik, edo gertatzen dauzu zaurituta izaitea, edo besuko mina? Besuko mina, tendin itisak, izaten dira olako. Egon da ratxa bat ere, kasualia izango da, tendon da Akiles puskatu dutena, Bruno Driole, Xalbat Duparuk beak ere bai. Gazteri ere, gertatzen dakote, minoriek ugeita, ala adit batetarikat usuago? Ez dakit adinaren asuntoa den edo... Bai, gertatu hauek ere, bai, hauek kargatuta, sorbaldak eta olako gauzak eta tenitisak ere, bai. Jamerda ez dira bakarrik sarean ari, baina usu sarean ari dirarik, joko garbian ere neguan ari dira, hori da. Jonek eta hemengo iparraldekoak gehientsuenak, joko garbien ere ibiltzen dira, erreboten ere ibiltzen dira, aldeti datoztinak, ametsak kluekok, sarean bakarrik. Sarean bakarrik, bai. Iparraldekoak ari dira joko garbien bai neguan, bai eta ere... Udara partean, bai. Udan ere, nolaz ez. Espaldarentzat, zer da gehienik bortitza sarea, ala joko garbia zure gostuko? Nik ez dute joko garbian behin ere jokatu, ez dakit. Indarraren aldetik iduridu, bazterretik ni ikusle gisa bezala, joko garbiak gehiago indarra egiten duela, gehiago teknika bada sarean, baina indarraren aldetik gutxiago behar ba sarean. Gutxiago hemen sarean. Bai, sarean. Teknika gehiago, baina... Orain Jonek
pelota erres bat edo faiatu du, eta 3 eta 4 hurbiltzen da. Eta 3 eta 4 bai, zuke gaiten duzuna, eta entzertuko gira sigidan jokoari sobera baztertu gabe, zenta guai dira denak jokatzen, zenta hamarri izanen baita, beraz txanda hau, eta jokoak frango Jonek eskatu dio, atzetik aurrea doa, ondo. Jonek untxaki bere retinik, aliuntan matxelen lotuko da, punpasare ben hor da defentsan Unai beti ezkerraz, ale matxelen... Tentsio puntu bete ikusten da ez, Bai, beste uzka bat bada hor. Kasu, bai, untxara maiten, pilota edera matxelen zat, Gibel. Zede supuita. Eskerraekin, eskuineekin, zirekin duen, menen heldu da. Eta hor, untxa segitu du ere... Unaiek ez du asmatu. Ostean, aipatzen ginuen partidako pundu ederena, enostuko, oai bizi dugu partida hontan. Ondo hor, matxalen. Defentsan beti, Jon, untxasko. Oier bi pareta. Defentsa eta ausartuko da. Hala, hauzen uste dut, aipatu nuen bezala partida hontako pundu ederena. Eta berriz beltzen alde izan da hau ere. Horre ukidu momentu batean Unaiek aukeratxo bat Frailearekin bukatzeko tantoa, eta ez du asmatuta hori gertatzen zaigu aurrelariai ez duzunean asmatzen, pelota gero usten duzu kantxa erdian eta beste atzelaria atzetik aurrera atorrela, dominatzetik dominatutara pasatzen duzu. Jon Lafarguntza harrotuz jokoa, eta bai, Gibeluntan gindale hertzerat pilota hoi, eta oranburu horiek iturbek izin du erdeman izan. Kasu, deskartatipi bat egiten dute beltzek, hor. Importanta da. 6 baitira, 6 eta 3. Eta hamarretara joiteko, 3 pundu. Importanta da, deskarta. Eta segidan txartzen du pundu bat botez. Eta gauzak mintzen hasten ari dire ubelentzat. Denbora eskatu dutela uste. Erritmoa haustekoa da bainan, pentsatzekoa da ubelek hori galegin dutela. Nahi dutela segida hori bukaera bat eman. Eta berri zaintzinera joan. Ala matxaren ikusten duzue. Ostean, pixoago, denbora ipatzen ginuen ostean Rusia, ostean biziki bero zen frango sapa zen, eta hortzia eta euria ere hasi du, eta gauzak freskatu dira, eta horren buru ez da inbero orain, sapa hua hautsi da. Leheno, Xanekin egon naiz hitz egiten, eta ipatu dit hori, komentatu diot nola iruditzen zitzaidan partidua ikusten, sakeko garaian eta etzuela ondo xarea, eta hori aipatu dit berak, ezetasunarekin ere ez zeula sentitzen ondo xarea eta aldeiten ziola. Hala, jinen gira zuzenerat fite, horretaraziz 7 eta 3 irabazten dutela beraz beltzek, Matxalen Mendizabal eta Jon Lafargue urruñako finala huntan. Lehen txanda galdua boli mazuten pundu tipi batez, bigarrena irabazi dute. Pundu tipi batez ere. Bigarrena eskarta hau diego zen. Errexago irabazi dute. Ikusiko dugu berriz panteidean. Notak ez dira, ahuntzusenak uste dut. Zenlamizikoa puntu batez galdu dute. Bai, dena bai. Bigarrena irabazi dute, errexago irabazi dute bai. Amar edo, amaika edo. Amazteken bai. Hale, zuzen eraten lugira, hameka, ikusten duzuen bezala, duzuen pantailetan. Eta... Sake restoan, gero oierrek hanketara bota dio, eta Matxalenerik gora altxa du, baina gora jontzaio. Eta Unai berriz botea luzaio, eta hori importanta izanen da orain, kasu noren egiten duen, zuzean, untxalutzen Matxaren defentsan, aldiuntan berriz hor da oino defentsan, aldiuntan Jon lotuko da pilota honi.
Ondo Oier, oso ondo. Xalenek botatu du bere burua pilota hontan, baina etzen aski, etzen aski. Hori, aukera ona zeukanean, hori, egin behar du, bota egin behar du, ez presari gabe. Eta hogultzen ari dira, ubelak, ez duzte hori utziko nagusitzerat beltzak, bostetan baitira, 7-7. Partida berri bat hasten da, kasik, bosponduri. Bai, besteak eskatu dute, ez, demora, edo ez? Ez bakarrik... Izardia lehortzeko. Ez da pausarik, eta segidan hartuko dute, segida Unai Teretxeak, botean, berak eskuineko paretaikin, Unai Oino, piluta edera Lafargentzat, eta bai, untxasko pausatzen eskuineko aldean, eta Oierrek ezin du bildu ahal izan. Ja, bera nabari da, bera eskatzen du edo eman nahi du partiduaren zama gainean, eskatzen dizkio Matxaleni pelota batzu. Matxalen berriz botean, 2 puntu eskaztakote. Xapelaren joiteko hemen ujunean. Luzatu behar du. Asu Matxalen, bai, untxa, atz. Hala, berak kai ortortu du, domeia da bortitzena egina zuen, pilotai biloa zuen bere sarearekin, menan ez da mugura ino helu Mareruski. Eta ubelak beti hor, gibeletik, 6-8. Bortitzena egina zuen, joan zen pilotoaren txeka, menan ez da mugura helu Mareruski. Hale, 6-8. Joan Lafarga segituko dugu hurbiletik pundu hau. Kontuz hori. Eta pundu hau egiten duenak. Eta beltzak izanen da aldi batez, aldi bat gehiago. Egan nahi du azken pundua dutela. Eta txaloak ere, anabainan txapelketa honen azken pundua izaiten da alitaike. Atxelenentzat. Unai. Asu, bai, Jon Lafargek untsa segitu, baina lehuntan adindako berriz. Oier, ondo gurutzatzen. Indarrak egin behar Jonentzat, baina beti bizi da. Segin behar du hor. Atxelen defentsan untsa. Unai. Eskuineko alderat, Jon hor da, baina ez duen eman alizan. Aferako ino tinko, bakarrik 3 pundu eskaz ubelentzat, nahiz eta beltzek pundu bakarnio bat eskaz duten. Ere maiteko hirugarren eta azken txanda hau. Eire. Hale bizida, Matxalen, ez... Jon Lafarga. Nahiko egin du Unaiek. Jon Lafarga ino hor. Ondo Oier. Jon Lafarga beti, gainetik, gaiten ginuen. Bere azkartasuna zela, baina punduak segitzen du, kasu, eskapatu dako. Eskapatu dako, eta aldiuntan zentatu dute beltzek, 10. ekintze hori. 10-7. Beraz, beltzak nagusi, horiek izan da orten go Urruñako xapelketaren irabazle, Matxalen Mendizabal, ametsa pilotakoa, eta Jon Lafarga, ardoitarrekoa. Esten duzuena, iruditan, beraz, poza alainan gazte horientzat. Kontensko dira eta mesitu dute. Plaza hartu dugu aleri Rosi azken txanda hontan, gehiago intentsitate eta gehiago nivela peloteo gehiago da, bai. Xermanki, plaza bat izan da. Espero dugu lauetarik bat hurbilduko den gure ganat. Komentatzeko partida hau, eta gero sariak haukan dituzte ere nola zez, ala behinan sari ederrak emaiten baituzte usaian bezala, deia atorra ederrak baituzte xapelketa horrentzat, sariak ere banatuko dituzte. Beraz hori izanen da berantxago, beran artean espero dugu bat edo bestea unarat etortzea partida untaz mintzatzeko eta ondoko sasoiaz biztan dena. Artean usten zaituztet pilotakada batzuen txegitzera temekian azken txanda untakoak.
Hala, punduak utziko ditugu Berisa. Abiadura emekian ziren horiek, zuzenera diteko Matxalenekin, ikusiko duzuen bezala irudian. Gabon. Hala, gauan, Matxalen, hala, ikusten zaitugu eta ongi etorri. Eskerrik asko. Hala, usatu azira zudea kanalduden gertzea, jazere, txorritzen mali manaiz, ahortzinen, leku berean zinen. Bai, ez, 3. da 4. postuan. Ados. Eta hor, egun, txapel nagusia joiten duzu beraz. Eta beraz, txapela partida hau, txapelketa hau nola segitu duzu, nola pasatu da zuen dako? Ba, egia esan nahiko, hasiratik konpetitzeko aukerakin. Oen da, 4 urte esate zidaten gaur finala jolasten nula da enun sinisten, ze lehenengo aldiz etorri nintzen desastre bat izan zen. Da oso pozik, da gogotxu jolastu eta mi esker Urruñako pilota elkartea inigon bidatzeatik beste urte batean. Partida honi jiteko, gerran Rosirekin erreten ginuen, lehen bitxanetan bereziki ez dugu nivel haundia ikusi, aniz falta izan da, frango tanto motzak izan dira, emaitzaren aldik pundu bat izan da bakarrik deskarta, baina ere apal, nivel piskat urduritzen ezten, demoren aldetik berba bero zen astapenean, gero hirugarren txandean hobekiako zen? Egia esan, hasieran finaloa jolastezunen beti zaude urduri, da urduritasun horrekin sartzezea, eta ja partida aurrei joan enen, eta ikustezunen, falta asko egiten aizeala, baina konpetitzeko aukera dagoela, lasaitzen zoaz, eta gehiago lehenengo seta galduta, bigarren honez daukazunen ezer galtzeko. Osa, zu demostratu da zunen. Ados. Lasaia jokatzezu. Eta orain poza beraz zuretako? Bai. Azken alian beraz, hirugarren lekoa irabazi zinuen, jaz? Ez galden. Galdu zinuen? Hirugarren seten galduen. Eta liuntan beraz irabazten. Bai. Eta ondoko sosuean, nola izanen da zuretako parte hartzen duzu iparraldeko zenbaketan? Bai, hain lehenengo haukau... Ametza pilotarekin hori da? Bai, hain daukau lehenengo Hirurako festetako txapelketa. Eta gero iparraldeko liga jokatzeu. Bigarren mailan, da abertzeite duen. Txapelketa hau zer diozu, trukatzea ekipak lagunaz kanbiatzea zuretako nola ikusten duzu hori? Oso aberasgarria alde batetik, ze beti ohituta jokalari berdinakin, beti zaude konfort zona baten, da beste pertsonatekin jokatzeak eskitzeizu zure ahulgune horiek indartzen saiatzea gutxinez. Eta oso ondo, oso guztua. Oso ondo balima da, pozarekin eta utziko zaitugu beraz esarien bilatzen. Mileskeran hainitzetorririk eta segidaban zuretzat beraz. Hala, beraz, irudi horiekin gelituko gira gu ere, gelituko gira hemen Urruñan. Milesker handi bat erranen dugut biztan dena Rosi Lopetegiri gurekin egon dena, eta beste baldi bat arte gaiten datzuet pilotaren segitzeko kanal den. Begiratzeak gure munduaren pertzepzioa zorrozten du. Eta erakusketa